Kaixo, ze moduz, borrokan kimikarekin, zeiatuko gara kalkuleste geometrikoak modu erraz baten azaltzen. Badaukagu hariketau, tinoena, disoluzioan, eta goen magnesio nitrata sortzeko, kalkulatu behar dugu, magnesio solidoaren zenbateko masak erraizionatuko duen, azido nitrikoaren kopuru honekin, eh, jakinda disoluzioaren bostu mililitro ditugula. Kontuan izan, erreakzioan hidrogeno diatomikoa gaseoso ere askatu egiten dala. Lehenengo pausoa beraz egin behar duguna da erreakzioa idatzi. Hona hemen erreakzioa idatzitxe. Azpimarratuta ditugu, hemen ze konposatu kartzen dute parte, eta hemen begiratzen badugu artez, ikusten dugu magnesio nitratoa sortu egiten dela, beraz, produktu izan behar dela, eta hidrogeno atomikoa askatzen da la reakzioan, beraz produktua da ere, beraz magnesio. Eta azido nitriko alkarren arten erreakzionatzen dute, beraz erreaktiboak dira. Bale. Ja, badaukagu erreakzio edatxita, pigarren pausua. Erreakzioa doitu beharko dugu, badakizue, hidrogeno, nitrogeno, oksigeno eta magnesioaren kopuruak erreaktiboetan eta produktetan berdine esan berdela. Eta kaso honetan, elementu hau bera bakarri dagoenez, hori izango da doitzen eh ingo dugun azkena, lehenengo nitrogeno, hidrogeno eta oksigeno behituko dugu. Saiatu ba, eta hau da emaitza. Aha. Bi nitrogeno, bi hidrogeno ditugu hemen, hidrogeno Sei oksigeno, iru bider bi, sei oxigeno, iru bider bi, sei bi nitrogeno, bi nitrogeno, eta magnesio bera. Reaktibo, eta produktuetan. Zein da horrengo pausua? Tatua jarri. Tatuak bilatu beharko dugu. Hemen, enuntziatuan. Hau dira ditugun datuak. Horrengo pausua? Zehaztea zer eskatzen diguna? Zein da zezaguna? Kasonetan, zaten digu, Kalkulatu magne solidoaren zenbateko masa karrazonadeko duen. Beraz, magnezioaren masa zehaztu beharko dugu. Horrengo pausua izango da, baldin badekigu, ze kantitate dugun. Azido nitrikorenak, zenbat mol ditugu errealitatean? Horretarako, kontutan hartu, 2,5 mol baldin badaude litro baten, konzentrazio honetan baldin badago eh, erabiliko dugun erreaktibo baina ez dugu litro bat baizik eta esaten digu bostu mil litro ditugula hau da litro erdi beraz, iruko enerregela aplikatuz iruko magoz mol baldin badau de litro baten litro erdian imoleukiko duguz hau da, kopuru erdia bat mol izango ditugu baldin badeko guztia zehaztuta zenbat mol ditugu e, azido nitrikorenak, zehaztu behar dugu orain, zenbat mol behar ditugu magnesiorenak, ez ezagunera, zenbat mol. Hortrako fijatu beharko gara, aurretik doitutako reakzioan. Baldin eta bi mol azido nitriko, disolbatuta. Erreakzionatzen badu mol bat, ba, baina realitatean ez deko goz mol, baina esaten digu, holanko hartu dugun kopuru honetan, bat koma irurugeta ma mol ditugula bakarrik. Beraz, zen bat mol eukiko ditugu benetan magneserenak? Iruko erregela ginez, ataratzen dugu, Ez ezagun honetan zetaren e, magnesio dena, magnesio molko puru A izango dala. Bat koma irurugeta mabos mol, zati bider bat, sati mol e, azido nitrikorenak. Eta horrek ematen digu, 0,8 irurugeta mabos mol magnesio solidorenak. Eta horrengo pausua, zehaztuta baldin badokogu, zenbat mol errealitatean ditugun magnesio solidorenak, azken pausua izango da, errealitatean zenbat gramo dira, Zenbat gramo magnesio behar ditugu honekin, kopuru honekin erreksanatzeko. Ba, antzerako iten dugu, baldin eta magnesio mol baten, hogeta lau koma, hogeta maika, gramo pisatzen baditu, datu hau gogoratu taula periodikoa ikusi egiten dela, hau da, e, taula periodikoa begiratzen badozu ezin dan elementu kimikoaren bat azbesteko e, e, masa atomikoa, ba, aldugu e, elementu kimiko horren mol batek zenba gramo pisatzen dituen, eh? parduan, erlazio baldin aldi eta jakin da, errealitatean 0,8 sort zirion deriurogetan, mabos mol ditugula, magnesiorenak, Bairukien irukien erregelaren gaitik, er, erregela aplikatuz, barkatu, bere atarako dugu zenbat gramo izango diren hainbeste mol. Justu hemen adirazten den moduan, magnesio mol batek hainbeste gramo pisatzen badu, baina realizatean kopuru hau baldin badeko e, isa gramo beharko dira, reakzionatzeko asido e, nitrikorekin. Ise izango da, hogetan lau koma, hogetan maika bi laro get, le, la, e, eta iruro ma mol, sati mol. Eta hori da, hogetan bat koma, hogetan zazpi gramo. Justu bilatzen genuena. Ez da izena bestarako, ez da? M praktikatu egin, egiten badugu baina eta berri zantzeko ariketekin, prozedurekos, ikusi dugun prozedura, Eginez, konturatzen gara, ba ez da Praktikatu beraz, gerarte!